Bai, azkenean, kirol oso zail bat aukeratu dut, pero bueno, dagoena da eta oso pozik nago, azkenean lan itxela egin dugulako, gainera nire entrenatzaileak eta nire lan taldeak nigan konfiantza jarri du eta lorpen honek ikaragarrizko postamena ematen dit. Bueno, lehen da bizi, sorte txarra eduki genuen, sorteoa edukin genuen lehenengo kalea, lehenengo edo bigarren kalea aukeratzeko, eta sorte txarra eduki genuen, lehenengo kalea hartu izan genuelako. Sprint probatan lehenengo kalea super txarra da, super kaltegarria ondo korritzeko. Eta bueno, genekin atzetik hasi beharko genuela korrika egiten, eta bueno, ni izan nintzen lehenengo relebista, hasi nintzen atzetik. Saiatu nintzen aurreratzen eta aurreratzerakoan golpe batzuk eduki nituen, baina bueno, azkenean golpe horiek egin zuten nik atzean egotea eta jauzieran azkenean egon zen golpe bat, uste dut izan zela Estados Unidos, Jamaikarekin, eta golpe horiek ebitatu izan nituen eta ez nintzen jauzi eta gainera erreleboa impulsatu egin genuen eta azkenean genekien medailak lortu ahalko genituela. Bueno, azkenean nire helburu nagusia proba individualen egotea zen eta lortu izan nuen eta gainera bukatzea 12. posizioarekin ikaragarrizko postamena da. Azkenean esan duzun bezala hasieran atletismoa kirol oso zaila da eta bueno, azkenean final handi batean egotea ojala egun batean, baina bueno, pozik nago, 12. postua. Gainera, temporada honetan 46 segundutik bajatu izan dugu, Salamancan izan zen. Eta bueno, azkenean, zer gehiago zen, lan itxela egiten ari gara eta lan egiten jarraituko dugu. Bueno, daukagu Europako txapelketa Birminghamen eta hor egon nahi dut, 400 metrotako proban egon nahi dut, eta nire helburu nagusia finalean egotea proba individualetan, eta gero ez dakit, errelebotan Europako txapeldun, ez dakit, hori da gure helburu nagusia. Baina azkenean da el sueño olimpiko, Parisen izan egon, eta Los Angelesen egon nahi dut, eta egongo naiz.